txikitetik nire espresatzeko modue, txikitzen pasetan abezan ordu pilo bat marrazten. Arte ederrakik ez dio gurena, baina gero, ikasleo lan nintzenez, eta bide egokize jarraitzeko edo arkitektura inaban, eta asko lagundu dozte egiz esan, iruditzen gata bebai piloa lagundu doztiela ikasketa horiek, gaur egun nasena eta egiten dodan hau eiteko, ez? Azkenien diseinu eda asko guztetai jaten gai bat, eta arkitekturak emon dozte hori diseinurako tabla batzuk. Esan leike igual iturri desberdinetatik edaten dodala, guztetain asko disiplina desberdinetako gentien lana kuskuseatzie, bai sare sozialetan, bai liburuen bitartez eta horrek badi inspirazio iturri handi bat. Bai interneten eta liburuetan asko begiratzen dut, edo koloriei dagokizelako, edo gaizei ondo etorri aldiakolako artista bat, edo argazkilari, edo disiplina desberdinetako gentien ideiape bai hartzen jutenaz, eta datorren nien ideigie benetan esatotena irudi honek kaptetan dau, igual enkargurako balio aldau ilustrazio honek. Egiten dut bozetotxo bat, eta askotan bozetu ebera, igual polit hau edo fresku hau izen leike gero emaitza, bukaerako emaitza baino, baina hor dau gure lana bebai. Bozetu behin aukinde, joeten az irudi definitibu edo izango dana eitera. Normalien hori bebai, depende zer dan eltzeiaten lana, pentsatzen dut ze teknika izen aldan egokizen, eiten dut akrilikuekin tempera, akuarela, arkatzak. Pizkat nasketa bat izeten da askotan, arkatza asko guztetan jata, eta beste teknikak bebai naztu egiten duaz. Eta normalien eskuz egiten dut, asko guztetan jate eskuz egiten lana. Gero beti dau parte bat, digitalera eruen, eta igual kolas moduko bat egin aldot batzuetan, baina normalien eskuzko lana izeten da. Emakume nazen einetik ni eta feministatzat nire burue daukoan einetik oso naturalki bizi dut. Nik badakit ze helburu nahi doazen gizarte honetan, eta orduen bada gai bat lantzen dodana asko, irakurtzen dut gai honen inguruen, eta pentsau bai, eta hausnartu, orduen uste dut lanien emaitza horrek naturalki gertetzen diela, ez?